Go, egoera beak esatu duen bezala, ez, larria da. E, ikusita, finantzizio beak nola e, diru hori, eh, movimentu hori, nola baita gehiotak jo, geot, geot, e, nahi dan, ba, karo, konsumo aldetikan e, gutxi da, horrek esaten du, e, ba, bueno, diputazio eta diru gutxi jo, orduan udaletxe diru gutxi jo, eta, karo, gure egoera momentuan, e, eredun nintan, ba, guk jarrita daka udala alako ba, ekonomia aldetikan, ba, zerbitzuak egura baten, e, baitare turismo aldetikan, kirola aldetikan, eta gaur horrea ezin dugu ailatu. Horren zer gertatzen da hor, murrizketako garaian, ba, saila da, saila da, murrizketa egin inberdeu, eta karo, ikusten da e, geotak diru gutxila nola moditzen nahi den, E, baita e, dirua ba, tzaiba, iristen e, gaztoiek e, e, bideratzeko ez da. Ergo guztien du ez da baiat bat ireki beharra dagoela eta ez da zentroan behar duela erritarra. Eta gero ez zerbitzuak eman nahi dizkio egun. Eta gero abanak eta bat, zenek eman beharritun zerbitzu horiek eta nola finanziatu. Garbiakoa una da, udaletxea dela, ba gertuen dagoela, egitarretik gertuen dagoen administrazioa, eta debate honetatik e, atera behar dula ba, udaletxeak finantziazio e, finanziazio diru iturri berriak beharko dituzkela, eta gero ba, zerga guztien banaketan, ba, nola baite tokatzen zain udaletxei ere, ba, hondiagoa ba, beharko lukela. Baina garbi dagoena ez da hori egiteko dagoela, sektore guztien arteko ez bat, eta udalak noski kondutan hartuta. Eta gero ez git e, datorren edo haudan leku egokia, baina usten dugu gainea administrazio batzuk e, zigortzen ari diela e, udaletxe edo diputazio bat konkretuki bat bildu gobernatzen duen dituen administrazioak. Eta gipuzkoa eta esango nuke arabaren momentu honetan e, kaltetu bateatzen eatzen dela egiten dan banaketa horoko.